Beno, basiko gara. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri UEuren solastu hitzaldi ziklo berri honetara. Esan bezala, esan ditugu hitzaldi tokitzeko, danak txitxo zabiltzate, beraz, primeran, hasiko gara. Beste ohar bat izango litzateke, jakin izazu hori grabatu egingo dela, beraz, gero, bai, sarean eta igoko dugu, eta gaur etorri ezin duenak, ikusteko aukera izan dezan, ezta? Kokatzeko aurkezpen labur bat egingo du, pixka bat hitzaldi ziklo honena. Badakizue, edo ez baldin badakizue esango dizuegu berriro, menatzeak aldean daukadan ploterrak edo irudiak erakusten du, ezta? UEuren udako ikastaroek 50 urte bete dituzte aurten, eta guretzat, urte hurren borobila da, eta zerbait berezia egitea pentsatzen hasi ginen, ezta? Eta plangintza oso bat martxan jarri genuen, eta horietako bat esan genuen, ongi egongo litzatekeela, online bidezko solasaldi batzuk prestatzea, fisikoki etortzerik ezin duen entzaret ere, topagune bat bilatzea. Helburua pixka bat da, bai unibertsitatearentzat, UEurentzat, eta oro har euskalgintza eta euskal gizartearentzat interesgarriak diren gaiak atera, plazaratu, eta horiei buruz hausnarketa egitea da, ezta? Eta hori da, pixka bat, saiatzen ari garena, urte guztian zehar egiten. Halako programazio bat egin dugu, dagoeneko 4 hitzaldi edo online hitzaldi egin ditugu, lehenbizikoa izan zen unibertsitatea 5 hamarkada hauetan zenbat aldatu den, ezta, pixka bat. Bestetikan izan da baita ere aldiri arkitektura aldizkariaren ibilbideari buruzkoa ere egin genuen, online irakaskuntzari buruz ere egin genuen, eta ekainean azkenekoa egin dugu pixkat unibertsitatea eta arteak pixkat nola harremantzen direnei buruzkoa, ezta? Guztiak ere online ikusgai ditugu, eta horrekin, hasten gara 5. izango litzatekena gaurkoa, ezta? Solastera gatoz, pixka ez dugu nahi halako hitzaldi zurrun eta pisutsu batzuk egitea, saiatuko gara ordu bete baten bueltan edo halako eztabaida edo berriketaldi bat izaten. Pentsatzen dut zuek ere izango dituzuela galderak edo ekarpenak, horiek guztiak txataren bidez mesedez bertan idatzi, eta bukaeran, ordu beteko horren bukaeran edo hartuko ditugu, eta galderak plazaratuko ditugu, eta horrela ez gara gehiegi nahastuko, ez da, bestela egon daiteke hor gorabehera batzuk. Eta, badakizuen bezala, horretara izen eman duzuelako, gaurko gaia herri mugimenduak izango dira, Euskal Herrian historikoki herri mugimenduak izan duten ekarpena eta indarra handia izan delako, UEU ere herri mugimendu bat delako, eta iruditzen gainerak mundu horretan, nahiz eta unibertsitate munduan aritu baita ere, euskalgintzan, kulturgintzan ere aritzen gara, eta horrek ere, guri eragiten digu, herrigintza horrek. Eta gainera, okerrez banago, badago, ez dakit, behar bada oker nabil, baino badago alako iritzi bat, ez dakit, guardia zarra esan, edo beste belaunaldi batean, esanez, belaunaldi berriak behar bada herrigintzan ez duten hainbeste dako ekarpenik edo egiten, ezta? Galdera hauek honetaz hitz egingo dugu hurrengo minutuetan, eta honena da, ni isiltzea, eta batez ere aurkeztea solasaldiko protagonistak. Alde batetik, hor daukagu Mariluz Esteban Galartza. Mesedez, Mariluz, piztu zure audioa eta bideoa. Bera EHUko langilea da, antropologiako irakaslea eta AFIT, antropologia feminista ikerketa taldea eta ikasketa feministak eta generokoak doktorego programa koordinatzen ditu. Horretaz gain, aktivista feminista da eta UEUko bazkidea ere bada, eta besteak beste, artikulu hauek idatzi ditu behar bada, gai honekin ere lotura daukatenak, ezta? Komunitatea ehunduz herri ekimenetik, edo herri mugimenduen arteko elkarrizketak, euskaltzaleen mugimendu berriturako bidean. Bi lagin, ezta? Urrengo, ongi etorri, Marilot. Urrengo gonbidatua Iker Iraola Arretxe da, soziologian doktorea da, EHUko soziologia saileko irakaslea hezkuntza, filosofia eta antropologia fakultatean. Parte hartu ikerketa taldeko kidea da, UEUko kidea ere bada,
Eta iaz argitaratu zituen bi artikuluren izenburuak ekarri ditut, beste talde kide batzukin batera. Horietako bat izango litzateke oraingo gazteak axola gabe, gazten eta politikaren arteko harremanak aztergai, eta bigarrena izango litzateke herritartasuna aztergai. Zer diote Hego Euskal Herriko gizarte mugimenduek? Beraz, bueno, hor badaude ja galdera batzuk argi eta garbi erantzuteko diluzunak, Iker, ongi etorri. Bai, mila esker, kaixo. Eta hirugarrengo gonbidatua Nerea Blanco Aramendia da. Bera politika zientziak eta kudeaketa publikoa ikasketak egin ditu. Iaz Gasteizen antolatu genuen Iker Gazte kongresuan parte hartu zuen. Lizarraldeko Asanblada Feministaren antolaketa egiturez egin du tesia, hain zuzen ere hau da, bizitzaren sostengarritasunerako bidean, herri mugimenduen antolaketa egiturak eta militantzia eredu berriak. Ongi etorri, Nerea? Eskerrik asko. Dagoeneko aurkeztu zaituztet eta egokiena, galdetzen hastea da, horretarako gaude, edo solasten hastea. Lehenengo pixkat gaia kokatzeko eta danak abiapuntu berdinatik abietzeko, nik galdetu nahiko nizueke herri mugimenduaz asko hitz egiten da, baina benetan zer da herri mugimendua? Zerk egiten du, nolako ezaugarriak behar ditu herri mugimendu batek horrela definitua izateko? Mariluz, hasi zu. Kaixo. Arratsalde on eta eskerrik asko gonbidapenagatik eta ni hasteko esan duzu hori feminismoko kidea naizela eta hola da, baina gaur planteatuko dudana ere ikasi dut edo, pentsatu dut ikerketa proiektu batean duela ja 5 urte hasi genuena, lantalde zabal bat EHUkoa non Iker Iraola ere dagoen, eta, horra hasi gara, egon gara pizka bat gizarte mugimenduen arteko aliantzetaz eta pentsatzen, eta, horretaz hitz egingo dut apur bat. Proiektu horren parte batean Astikerrek ere lagundu digu, hau da Nerea dagoen elkartean edo erakundean, hasi que fiskat familian ikusten dut nire buru ama inguru honetan. Egin diguzu lehenengo galdera hori zer da herri mugimendu, guk herri mugimendu eta gizarte mugimendu sinonimotzat jo ditugu, hori esan nahi nuen hasteko, hori iritzi desberdina daude, baina guk horre ez gara sartu. Lehenik eta behin igual esan behar da, ez dagoela adostasunik zer diren edo nola definitu, eta aditu batzuek egiten dutena da, hain justu esan teorizazio desberdinak edo ikuspegi desberdinak behar ditugula honetaz hitz egiteko. Dena den, nik uste dut adostasun badagoela, 60. hamarkadan, 60. hamarkadan, sortzen direla herri mugimendu desberdin batzuk edo, ez dauketenak zerikusirik adibidez partiduekin edo sindikatuekin, eta mugimendu horiek daude kokatuta ardatz konkretu batzuetan, generari dagokion ardatzean, LGTB, edo alako ardatzetan, egiten dutena da balioen aldaketa bat nahi dute, irudikapen berriak, ez dira kokatzen politika instituzionalean, eta nahiko antolakuntza edo funtzionamendu horizontala daukie, asambliario daukie. Horiek izango ziren nire ustez ezaugarri batzuk gaur arte heltzen direnak, naiz eta denboran, eta igual horretaz hitz egingo dugu gero, denboran aldaketa batzuk emon diren, eta gaur egun saretze edo globalitatea da ezaugarri bat adibidez, aipatzen dena behin da berriro mugimendu ez hitz egiten dugunean, nahiko mundu mailan saretuta edo daudelako mugimendu hauek, ezta? Gure ikerketan, bizpahiru kontu, gure ikerketan ikusi dugun lehenengo gauza bat, da, orain esango dudanean gainera, entzuten zaudetenok esango duzu, hola da, mugimendu gehienetan adibidez nire kasuan gehiago fijatu naiz feminismoan, daudela antolaketan edo, 3 multzo, 3 geruza moduan daudela, ezta? Mugimendu batean egoten da, muinean, jende talde txiki eta oso aktiboa dana, oso konprometituta dagoena, esango genuke geritxe ingo dugu aber militantzia nola aldatu den, esango genuke gaur egun talde txiki horrek eramaten duela nolabait antolaketaren pisu guztia, inguruan egoten da beste geruza bat, non dagoen jendeak laguntzen dio beste talde horri, baina ez daude hain konprometituta, eta egongo litzateke 3. geruza bat edo asko handiagoa, pentsatu adibidez feminismoan
azkenengo 18 eta 19ko grebetan edo manifestazio handietan parte hartzen duten horiek, ie fronte herrikoi bat bezala, baina ez dagoena hainbeste militatzen, gero hitz egingo dugu honetaz. Osea, osaketari dagokionez pizka bat aldaketa bat emon da azkenengo denboran, eta 3 geruzetako osaketa hori ikusten da gutxi gora bera mugimendu guztietan. Eta beste ezaugarri bat ere aipatu nahi nuena da profesionalizazioarena, ezta? Ile mugimendu guztietan, feminismoan jakina, baina mugimendu askotan, sortu dira azkenengo urteetan liberatuak betidanik egon dira mugimenduetan, baina gero eta liberatu gehiago, eta profesionalizazioa dinamizatzaileak, adibidez momentu puntual batzuetan, profesional berriak sortu dira mugimenduen inguruan. Hau nago azpimarratzen, eta hau da nire jarrera, ez dakit gero ikerretan ere ados egongo diren, nola bereizten ditugu momentu honetan, badibidez, gero itxein dugu, herri mugimendua da nelo ez, edo hainbat kultur gintza arloan, edo euskararen arloan, edo feminismoaren arloan sortzen ari diren enpresa batzuk nahiko izaera herrikoia dutenak, ezta? Herrigintzan daudenak, zuk herrigintza terminoa aipatu duzu Idoia, baina oso profesionalizatuta daudenak. Esan nahi dut, hor dauden guztiek kobratzen dute gutxago edo gehiago, ezta? Nik uste dut nire iritzia da, hori ez dela gizarte mugimendu bat. Hori da, gizarte mugimenduekin harreman estuan, eta hor, aztertu behar da hori, nola, ez da, harreman estuan funtzionatzen duen zerbait, baina ez da, nire ustez herri mugimendu bat da, guztiz profesionalizatuta ez dagoen mugimendu bat, edo elkarte bat, edo klima bat, inkluso, edo inguru bat, giro bat, hori, eta orduan borondatezko parte hartzea da nire ustez ezaugarri funtsezko bat herri mugimenduetan, eta bebai, esango genuke, eta gutxieneko jarraitutasuna, ez da gaur joatea eta gero ez jarraitzea, ez da, orduan, profesionalizazioarena nik uste dut importantea dela. Orokorrean hitz egiten badugu, badaude bebai bi modu diferente herri mugimendu ez hitz egiteko. Klasikoago bat dena, zer da mugimendu bat, gizarte ordena aldatu nahi duena, ez da? Solidaridadea edo elkartasunerako deia egiten duena, errealidadea beste modu batez ikusten duena, arau sistemaren mugak hautsi nahi dituenak, eta araudi edo legitimazio berriak sortu nahi dituenak, baina gaur egun aldatzen ari da aktivismoaren ideia. Eta batzuek esaten dute, aktivismoa ere badela, multzo batzuk edo jende sektore bat, dagoena bizitzarekin eta munduarekin experimentatzen. Osea, nolabait, existitzeko edo bizitzeko modu berriak asmatu eta praktikatzen ari direnak. Hau da, ez dago argi bez, nik adibidez aipatu dut profesionalizazioarena, baina ez dago argi zeri deitzen diogun hori herri mugimendu, ez da? Eta, gero bukatzeko ere esango nuke herri mugimendu, behin da berriro ni feminismoan nago, ez da? Behin da berriro jartzen da adibidea feminismoarena, eta, nik ez dakit hori noraino, orain igual bebai Iker eta Nerearekin hitz egin dezakegu horretaz. Baina egia da, guk adibidez gure ikerketan, honekin bukatuko dute, gure ikerketan 4 mugimendu ditugu kontuan batez ere, feminismoa, ekologismoa, antiarrazismoa eta euskararen aldeko mugimendua, eta hor ikusi dugu adibidez feminismoaren eragina importantea dela, igual euskararen arloan ez da inbeste ikusten, baina beste 3etan bai, eta orduan, feminismoaren inpaktu hori ere behintzat Euskal Herriko mugimenduetan importantea dela, ez da? Nik uste dut horrekin, orain Ikeretan ere zer esaten duten. Nahi dizuenak. Nahi baizu nik jarraituko dut, labur. Eskerrik asko gonbidapenagatik, ez? Eta pixkat Mariluzek esandakoari erantzteko, ez? Hori da, mugimendu sozialak eta herri mugimenduak erabiltzen dugu askotan Euskal Herrian, ez? Baina nire ustez ez dago bat ere garbi zein den desberdintasuna, eta nik ere modu sinonimotzat hartuko nituzke, ez? Eta hor, ezaugarriak plantatzen ditugunean ez, eta Mariluzek esandakoaren ildotik, nolabait mugimendu sozialak edo herri mugimenduak esaten da estatutik kanpo daudela nolabait, ez? Baina ikusten dugu hau gero errealitatean ez dela hainbesterainoko, ez? Mariluzek aipatu du profesionalizazioa. Eta beraz, izango litzateke estatutik kanpoko mugimendu eragile politiko batzuk, baina ez daudenak gero errealitatean, ez? Administraziotik hain urrun. Beraz, lotura hori administrazioarekiko interesgarria litzateke segurazki hori aldatu da azken hamarkadetan, eta aldatzen ari den gauza bat da,
eta horrekin batera gehituko nuke beste ezaugarri bat, erakunde txagula, ez? Horregatik, Mariluzek aipatu denen, nolabaiteko jarraikortasun bat izan behar dute, zen batzutan, hain ahulak izan daitezke mugimenduak, ez daukatela jarraikortasun hori bermatuta, ez? Eta beraz, ezaugarri hau erakundetzola askotan ez da betetzen, eta oso erakundetuak eta oso ongi antolatuak egon daitezke. Beraz, ikusten ditugu ezaugarri guztiak jartzen ditugunak, betetzen direla batzutan, edo ez direnak beti betetzen, ez? Nik esango nuke beraz, nolabait, esaten dugu, mugimendu sozialak, herri mugimenduak, desberdintasun bat plantatu nahi da mugimendu soziopolitiko tradizionalekiko, ez? Eta batez ere hitz egiten dugu alderdiez eta sindikatu ez, baina gero ikusten dugu harremanak, hartu emanak, loturak oso handiak direla eta mugak oso ez direla baterargiak, ez? Horrekin batera, ez, esango nuke eta Mariluzek ere aipatu du, ez? Nolabait herri mugimenduek badaukate lotura aldaketarekin, gizarte aldaketarekin, ez? Klasifikazioa hau edo ezaugarri hori kontutan hartzen ez badugu edukiko genituzke azken urteetan, hamarkadetan, baita ere mugimendu aktivista batzuk erreakzionarioak direnak, ez dutenak gizarte eraldatu nahi, kontrakoak badirenak, erreakzio bat adibidez immigrazioaren kontra edo feminismoaren kontra, eta ere mugimendu horiek garrantzia eskuratzen ari dira, agian geroz eta garrantzitsuagoak izaten izango dira, baina, bueno, beste modu batera definitu beharko genituzkela, inondik inora ez herri mugimendu moduan eta ez da mugimendu sozial moduan, ez? Baina egia da ez daukagula oso izen zehatzik, ez, horretarako. Bueno, ideia horiek plantatuko nituzke, orain hasteko. Nerea? Bai. Bueno, igual pixkate, hola, aipatu duzuena di pixkat gaitzeko edo, profesionalizazioari dagokionez, uste dut berbada belaunaldi berriekin etorri den afera dela, orduan bai gustatuko litzaidake pixkat ikuspuntu hori zabaltzea ez, eta ez ustea bakarrik herri mugimendu bat den edo ez den erabakitzeko profesionalizazioan edo liberazioan, ez? Uste dute liberazio horrek ere ze baliabideren arabera edo ze asmorekin gauzatzen den, bai, markatu dezakela herri mugimendu bat den edo ez, eta profesionalizazio maila ere, nondik datorren eta zertarako datorren ere, uste dut, markatuko lukela ere herri mugimendu bat den edo ez. Hala ere, uste dut, herri mugimenduen definizioa ere beharko lukela izan dinamikoa, ez? Gizartearen aldaketekin batera eta, bueno, Mariluzek ere aipatu pixkat, eta igual hori osatzeko, bueno, Pedro Ibarrak edo Joel Martik, eta aipatzen dute, gizarte mugimenduek, antolakuntzari dagokionez horizontaltasuna edo egitura informalagoak bilatzen dituztela, sare komunitarioak, ez? Eta pixkat aldakorragoak direla denboran. Gero, ekintza bidei dagokienez, normalean ekintza ez konbentzionaletarako joera izaten dute gehiago, herri mugimenduek, eta, bueno, bere estrategia ere da gehiago gatazkan aritzea, orduan, eta, bueno, gero, beren baliabide iturri edo nagusiena da, militante konprometituak, ez? Orduan, horrekin guztiarekin eta hainbat autoreren definizioekin edo aipatzen dituzten edukiekin, esango nuke, gutxi gora bera, herri mugimenduen definizioa izan daitekela harreman informal edota formalek ardaztutako nortasun kolektibo bat konpartitzen duten eta izaera erlazionala duten eragile parte hartzaileen antolakuntzaren eta izaeraren bidez bere testu inguruaren eraldaketa soziala helburu duen taldeak burutzen duen politika liskartsuaren adierazpen bat. Hori gero jarri txatean edo, saldi hori. Bale, jarriko guzu. Bai, mesedez. Ados, bueno, bapia puntu horrekin, gauza asko atera dira definizio horretan ere, eta nereak hori dena bildu du esaldi luze horretan, eta eskertuko dioguna baita ere txatean jartzeko. Bain hori argituta eta dagoeneko nik aipatu eta hasieran, ez da? Hori, badirudi militantzia borondatezko lana hori ere aipatu da, eta badirudi hori krisian dagoela, edo hori da entzuten ari garena, kontua, ez dakit. Hori
benetan horrelakoa da, edo pertsona batzuk uste dugulako horrela era batera lan egitea izan bertzuela eta orain ez dela berdina. Ez dakit, ulertzen didazue, kasu honetan Nerea, zuri eskatuko dizut hasteko, naiz eta gero badakiten ikerrek eduki du gai honetan, baina danak denetatik hitz egingo duzuen, Nerea, hasi zaitezu. Zuk ikusten duzu krisian? Bai, ustute, militantzia krisian dagoen edo ez, igual, bai edo ez baino, ez dakite, ustut mundua bera krisian dagoela eta bizitza bera dela krisian dagoena, orduan, militantzia krisian baldin badago, ustute krisi handiago baten sintoma bat dela, gaitza bera baino, eta krisi horri edo krisi horren aferari erantzun beharko geniokela, ez? Hala ere, adibidez, Habermasek aipatzen du, krisia dagoela esan daitekela, hiritarrek experimentatzen dituztenean egitura aldaketak ondare sistemikorako kritiko moduan edo euren nortasun soziala edo kolektiboa mehatxatua ikusten dutenean. Orduan, ez dugu bukatuko momentu honetan militantzia ez dagoela bere momenturik hoberenean, baina uste dute, berez egoerak berak edo bizitza berak krisian egoteak ekarriko duela militantziaren gorakada bat, ez? Beste kontua da, ze militantzia eredu edo ze militantzia mota gailenduko den edo gaur egun den hegemonikoa dena, ez? Ustut, militantzia berak krisian egon baino, militantzia eredu zehatz batzuk daudela krisian, eta egia esan ere Euskal Herrian ideologia edo familia ideologiko zehatz batzuei oso lotuta egon den militantzia eredu bat edo eredu batzuk krisian daudela esango nuke, oso, aipatzen da, ez? Osea, gaur egun horren inguruan ere hitz egiten da, Luxan, Ormazabal, Txurruka eta Daño Beitiak ere aipatzen dute, gaur egun beste militantzia eredu batzuetara goazela, ez direnak zurrunak edo autoritarioak, pixkat egitura maskulino horietatik edo geratzen direnak eta bilatzen dutenak militanteen elkar zaintza, ez? Orduan, bai ustut, militantzia eredu hori dela krisian dagoena, bizitza berare krisian dagoelako eta gainera normalean edo orain arte gaztetasuna izan da militantziaren bizitza ziklo oparoena eta gaur egun gazteak gara oso egoera prekarioan bizi garenak eta gizartearen likidotasun hori gehien pairatzen dugunak, ez? Behar bada gaur Gipuzkoan zaude lanean, baina Nafarroan daukazu bizitokia eta bihar Bizkaian zaude lanean, orduan sustraiak nonbait errotzea ere kostatzen da eta militantzia bera ere sendotasunez hartzea kostatzen da, ez? Orduan, uste dut beste militantzia eredu batzuetara jo beharko genukela militantzia salbatzeko berra. Gerra da Mariluz, zein? Jarraituko dut nik, orduan? Bai, ez guztiz adoz Nerearekin, galderan pentsatzen eta egia esan Nereak azpimarratutako ideiak atera zaizkite horri buruz pentsatu danean, ez? Militantzia krisian dago, bai, ez? Militantzia tradizionala krisian dago, bai. Baina militantzia eredu berriak, ere badaude, ez? Orduan erantzun izango litzateke, bai eta ez. Orduan zenuke asko argituko, ez? Baina, claro, lotura egin beharko genuke gizartearekin. Gizartean argi dago hori, ez dugu beste gauza bati buruz hitz egiten, gizartean krisia da nagusi, krisi ekonomikoa, krisi energetikoa, krisi arlo guztietan, eta beraz, horrek eragiten du gizarteko alor guztietan, eta baita ere militantzian, ez? Hori azpimarratu du Nereak, ez? Eta berak ere esandakoaren ildotik gainera, Euskal Herrian bereziki gauzak azken hamarkadan aldatu dira desente.
aurreko edo militantze eredu tradizionalago batean, esan nahi bada, zentralitateak neurri batean, ez guztientzat, baina oso zentrala baldin bazen gatazka nazionala, gaur egun gatazka nazionala egon badago eta oso garrantzitsua da ulertzeko herri mugimenduak Euskal Herrian, baina zentraltasuna edo galdu, edo eraldatu da, edo ez da bain argi gutxienez, ez? Orduan nire ustez horrek ere eragiten du, ez? Eta zentzu horretan, bi krisi horiek, krisi sozial hori, ekologikoa, gehi Euskal Herrian gertatutako trantsizioa, eragina daukate, noski, zalantzari gabe militantzian, eta horri gehitu beharko litzaioke, hitz egiten dugun gauza bat, baina seguraski sakondu behar duguna, ez? Belaunaldi arrakala bat egon badagoena Euskal Herrian, sozioekonomikoa edo nahi baduzu, ez? Nereak esan duena, ez? Prekarizazioa eta lan baldintzen okertzea, eta bizi baldintzen okortzea orokorrean, baina seguraski baita ere gatazkak nahi badugu, edo auzi nazionalak nahi badugu, euki edo izan duen zentralitatea, ea gaur egun ze paper betetzen duen horrek, gatazka horrek gazteenen artean, ez? Beraz, horrek eragiten du ezinbestean militantzian eta krisi bat hitz egin dezakegu, baina, bueno, amaitzeko horrekin esango nuke, askotan hitz egiten dugunan gazteak, beti izaten dugun gauza bat, baina ez dugula ahaztu behar, gazteak demografikoki gutxi dira, oso gutxi dira, eta beraz, gazte gutxi dago, oro har, eta hori ere kontutan hartu behar dugula. Bueno, ni guztiz ados ere Nerea eta Ikerrek esan dutenarekin gehitzeko beste zerbait igual, ni ere ados nago nola esango nuke 80. hamarkadako militantzia eredua dago krisian batez ere. Oso militatzeko eredu intensoa nahi badugu, gero uste dut galdetuko diguzula, ez da? Horretaz hitz egingo dugu. Eta, claro, duela adibidez atzo nengoen, hitz egiten, ikerketa bati buruz egin dutena pizka bat adizkide sareak transfeministen artean, eta hori orduan, momentu batean, autoreak esaten zuen, eurak, claro, bizitzeko, bizimodu alternatiboak eta esploratzen ari direla, eta hori ere bada aktivismoa. Claro, nik entzun nuenean, esan nuen, dana ez da aktivismoa. Ni nago pizka bat hor kontra esankor, claro, esatea hori, bizitzeko modu alternatiboa herri mugimendu bada, ez dakit. Baina egia da, aldatu dala, Ikerrek eta Nereak esan duten bide beretik, aldatu dala pizka bat aktivismoa eta militantzia ikusteko modua, eta orduan adibidez nik lehen aipatu ditut 3 geruza horiek, eta geruza hori, zabal hori, adibidez feminismoaren inguruan dagoena, manifestazioetara doana eta hori, geruza horretaz ez dakigu ezer. Osea, ez dakigu benetan pertsona horiek gero eure lanlekuetan, eure aisialdilekuetan edo familietan zer egiten duten. Segu begiratzen diegu antolatuta dauden erakundei, ezta? Orduan, karo, seguru asko jende horrek militatzen du, bestera batera militatzen du, defenditzen ditu gauzak, ezta? Orduan, nik uste dut horre ere bai daukagu, dinot ikerlari edo behatzaile moduan arazo bat. Ez dakigula benetan neurtzen edo baloratzen zer egiten ari da. Gero bai gehitu nahi nuen beste, nik ez dakit militantzia krisia dagoen, nik bai ikusten dut inguruan momentu honetan desmobilizazio sozial bat nahiko handia. Jende bat mobilizatuta dago jakina, eta espero du jarraituko duela, baina desmobilizazio handia dago, adibidez, ni jartzen badut osasun sistemaren desjabetzea gertatzen ari dena, eta ez egotea ja jendeak kalean, horren kontra harritzen nau, ezta? Mediku gutxiago, itxaron zerrendak, hori dana, guztiok ezagutzen duguna. Eta desmobilizazioa badago. Ez dakit noraino hori dagoen lotuta, krisiekin, Nereak egin du oso azterketa ona, ez dut gehituko ezer, krisi horiekin lotuta dago, baina nik uste dut pandemiarekin ere lotuta dagoela, eta ez dugula nahiko aztertu, hain justo gure ikerketan, Ikerrek gainera lagundu digu horretan, egin dugu pizka bat begiratu gizarte mugimenduetan pandemiak ze eragin eduki duen, eta nahi baduzue argian pasaden astean agertu da elkarrizketa bat Miren Guillori eta Marta Lusani, eta eurak hitz egiten dute, klaro, pandemiak, laburbilduz asko, ez da? Klaro, presentzialtasuna, ez da, afektatu zen erabat, ez dakit noraino suspertu garen gaur egun, ez da? Presentzialtasuna galdu zen, online militantzia ere gero eta gehiago, eta horrek ekarri du pizka bat, nik uste dut ikututa gaudela guztiok, finantziazio iturriak ere galdu ziren, baina egia da beste aldetik, hauek esaten zuten, mugimenduek egin dutela esfortzu handia aktibo jarraitzeko, horri ere garrantzia eman behar zaio, ez da? Neke pandemikoaz ere hitz egin da,
hitz egin da pizka bat noraino mudantza sensorial batean esote gauden, ez da, gorputz aldetik, bueno, ez dakit, nik uste dut oraindik igual goiz da, baina horrek ere nik uste dut eragina eduki duela edo daukala militatzeko momentuan, ez da, gogoa edo beste ritmo bat, eta bueno, horregon daitezke faktore asko, eta bueno, nik uste dut ez gaudela oso optimista, ni behintzat ez nago oso optimista, baina beste aldetik daukat sentitzen dut beharra, ez dakit optimismoaz, ez dakit hitz egiteko, edo behintzat itxaropena pizka bat ereiteko edo, ez da, osea, bueno, itxarongo dugu apur bat, eta berse gertatzen da urrengo urteetan, ez da. Militantzia eredu desberdinak aipatu dituzuen, 80. Hamarkadakoa, nereak ere esan du oso maskulinoa edo eredu maskulinoa, intensoa. Nola zehaztuko genuke, hau da, eredu hori, eta zein izan beharko luke, edo zuen ustez, eredu berri horiek, Iker, oraingoan zuri emango dizut. Hitza. Bai, ez, militantzia eredu berriak, bueno, esango nuke alde batetik izan daitekela ideal bat, edo nolakoak izan beharko luketen militantzia eredu horiek, baina aldi berean egon badaudela, ez, badago nola militantzia eredu tradizional hori, baina eredu berriak egon badaude, eta batzutan, nahasketak ere gertatzen dira, ez. Adibez lehen aipatu duzu Idoia, gure artikulu bat, gazteak, oraingo gazteak axola gabe, ez, galdera noski provokatzailea, eta argi dago erantzuna ezezkoa dela, ez? Baina ez betiko eredutan politikoki parte hartzen, seguraski eredu berriak garrantzia hartzen dute gazteen artean. Beraz, esango nuke, militantzia eredu berriak egon badaude ja, baina proba moduan, edo askotan, hor paradoxa bat gertatzen da, askotan ez dira politikotzat hartzen. Ez gertatzen dira, ustez, bi kontrako joerak, ez? Mailuzek aipatu duen, adena politikoa, nik ezakit zer egiten dut eta hau politikoa da, baina, bueno, ze eraldaketa eragiten dugu horrek, baina kontrakoa, ez? Ekintzak oso politikoak izan daitezkenak, baina ez direla politikotzat hartzen, ez dakit gure ikerketan agertu zen, ez dakit voluntariotza bezalako ekintza batzuk, horiek, mugimendu sozialak ez dira, ez, baina ekintza politikoak badira, ez, orduan beti ez dago, edo behintzat eraldaketak eragin ditzaketela segun, zemotako voluntariotzak, ez, horrelako praktikak ateratzen, edo agertzen zitzaizkigun ikerketa horretan, ez. Beraz, bueltatuz, ez zure galdera, nolako izan behar du militantzia eredu berri horrek, nire ustez ideala litzateke aukera bat izatea, guztiontzak aukera bat, eta eskubide bat izatea, ze hori gaur egun ikusten dugu ez dela hala, ez? Oda, militatzeko aukera bera pertsona mota zehaz batzuri loturik doa normalean, ez beti. Ez dut esango privilegio bat dela, ez delako hori, konpromiso bat da, denbora eskintza da, eta erosoagoa izan daiteke serie bat ikusten gelditzea, baina aldi berean pertsona guztiek ez daukate militatzeko aukera gaitasun bera, ez, eta hori da mugimenduek ere azpimarratzen duten muga edo arazoetako bat. Ez argita garbi, militantzia oso loturik doa kapital kultural bati, ikasketa batzuei, denbora librea izateari, eta bar, eta bar. Ez eta horrek beraz hori lotuta dago pertsona zehatz batzuei. Esan nahi dut, militantzia eredu tradizionala oso maskulinoa bazen eta bar, galdetu beharko genioke gure burari, militantzia eredu berria ezen maskulinoa, ez dakit, zalantza sortzen zai, ez? Baina, bueno, ideal hori azpimarratuko nuke, ez aukera bat izatea, eta horri loturik, azpimarratuko nuke agian lehen nereak aipatutakoaren hildotik, ez? Militantzia da gizartea eraldatzeko maila desberdinetan, maila ez da maila makroan izan behar, maila txikian izan daiteke, baina gizartea eraldatzeko egiten den zerbait, baina gizartaren egiturak edo ezaugarriek beraiek mugatzen dute militantzia hori, ez? Lehen aipatu dugun prekarizazioa, gazteen artean oso argia dena, baina baita ere esklusioa, ez? Jatorriagatiko esklusioa ere kontutan hartu beharreko ezaugarri bat, eta horregatik militantzian beste jatorri bat duten pertsonen parte hartza zailagoa da, ez? Beraz, gizarteak nolabait mugatzen du militantzia bera, eta militantzia aldi beran beharrezkoa da gizartea eraldatzeko, ez? Beraz, esango nuke hori kontutan hartu behar dela, eta, bueno, hasierara bueltatuz militantzia eredu berrien adibide onak gaur egun baditugula, ez?
Zeintzuk diren baten bat botatzerik esaterik bai? Bai, aipatu dut, ez? Adibidez, bizitza pertsonalaren eta aktivismo politikoaren arteko muga oso zurruna izan da, ez, historikoki. Eta muga hori lausotu da. Adibidez, nire lana bilakatu dezaket militantzia esparru bat, ez? Gure ikerketan agertzen ziren, gazteek, kooperatibak sortu zituztela, eta lana ere politizatuz, gizartearen eraldaketa bilatuz, beren ekintza politikoa lana bilakatzen zuten. Hori izan daiteke, adibide bat, bere muga guztiekin, noski. Dena den, claro, ni hasi nintzen militatzen 70. hamarkadaren amaieran, ezta? Eta esaten, hitz egiten denean eredu hartaz, gu geneukan eredu adibidez feminismoan, claro, nik deituko nioke eredu intenso bat. Maskulinoa, maskulinoa zentzu batean, umeak zituztenek, mirariak egin behar zituzten gero konpaginatzeko, baina, klaro, guk eukitzen genuen militantzia bat, non astero 2 hiru bilera genituen, gero kanpaina, gero asambladak Bilbon, ni Basaurin bizi nintzen, nolako gauza, gauza intensoa, ezta? Osea, esan nahi dut, politika zegoen gure bizitzaren erdigunean. Eta nik ikusten dut, eta ez dut esaten txarragoa denik, baina gaur egun politika esan nahi dut jarduera politikoari, ez dago beti aktivista guztien erdigunean. Nahi dituzte beste gauza batzuk jorratu, kultura arloan, edo aisialdian, edo kirolean berdin dit, ezta. Hori da, adibidez. Nik ados nago Ikerrekin eredu guztiak daudela oraindik, hain justo guk ikusi dugun fenomeno bat da, deitu duguna posizio anizkoitzen eredua. Hau da, pertsona batzuk daude aldi berean 3 edo 4 edo 5 mugimendutan. Zaude, talde feministan eta parte hartzen duzu, ez dakize mugida ekologistan eta euskararen aldeko elkartean zure herrian eta ez dakize. Hori adibidez, Euskal Herrian oso ohikoa da. Pertsona batzuk ezagutzen ditu eta topatzen dituzu leku desberdinetan. Fenomeno hori interesgarria da, alde batetik, klaro, hor zubilana egiten dalako, mugimendu batetik bestera. Beste aldetik, mugimenduen autonomiaren kontra bajo dezake, eta beste arazo batzuk, eta gero gainera gaixotu ere egin zaitezke hainbeste mugimendutan bazaude. Baina, fenomeno hori adibidez interesgarria da, eta hori da lehengo eredua bete-betean, ezta? Baina gero egia da dagoela joera, eta batez ere esango nuko belaunalde gazteagoak, ezta? Ez dakit gero nireak ze esango duen, baina nik ikusten ditut nire inguruko gazteak ez daudela prest, igual guk egiten genuen egiteko, eta sortu da aktivismo bat guk gure ikerlanean deitu dugu gauzak elkarrekin egitea, eredu bat, dana gehiago egunez egun egiten dana, ekinez egiten dana, sortzen da ideia bat, eta orduan plataforma bat sortzen da, eta horren inguruan lan egiten da. Ez dago lehen askoz planifikatuago zegoen urte osoan. Ikasturte osoa geneukan superplanifikatuta. Horrek ere baditu bere alde txarrak, ezta? Gaur egun improvisatzen da gehiago, eta hori ere aberatsagoa izan daiteke. Eta gero beste ezaugarri bat esango nuke, eta horregatik guk aliantzei begiratu diegu, sarean lan egitea ere, da gaur egun, lehen feminismoan zeuden, eta noizean behin koordinatzen zinen, baina feminismoan zeuden. Eta gaur egun herri batean zaude plataforma batean, besteekin batera ez dakize ekimen edo ez dakize mundu mailan ere bai, gero eta globalizatuago daude mugimenduak. Nik uste dut hori aliantzena eta saretzearena ere importantea dela gaur egun militantzia ulertzeko moduan, ezta? Gero, klaro, horrek aliantzek eta hori beti, ez ditugu romantizatu behar, baina, esan nahi dut oso aberasgarriak dira, adibidez guk egon garen aktivista guztiekin ikusten dituzte ondo eta saiatzen dira, ezta, aliantzak sortzen inguruko mugimenduekin. Nik uste dut hori ere gaur egungo fenomenoa dela lehengoa baino gehiago. Nerea, ez dakit belaunaldi berriaren ordezkaritzaren gaztena zea, hori bakarrik izango dut. Bai, uste dute, igual, maskulinotzat definitzea pixkat polemikoa dela, baina, maskulinoa esaten dudanean, esan nahi dute, igual, bizitza publikoa lehenesten duen militantzia eredua, bilerak, hasiera ordua, baina ez bukaera ordua, eta horrelakoak ez. Orduan, gaur egun existitzen direla beste militantzia eredu batzuk, eta
eta ez dakit den gazteok ez dugula, ez gaudela prest horrelako militantzia bat izateko, bueno, uste dut alde batetik bai hori dela, eta, bizitza pertsonala eta publikoaren edo esparru pribatu eta publikoaren arteko mugak lausotu direlako, bai, esparru pertsonalean baita kolektiboan edo sistemokoki ere bai, eta igual horrek baditu bere alde onak eta bere alde txarrak, baina, uste dute igual aipatzeagatik beste militantzia eredu dauden edo zeinetara jo beharko genukeen, uste dute emakumearen askapenarekin batera heldu zela mugimendu feministatik aldarrikapena izateko herri mugimendu horizontalagoak, deszentralizatuagoak, ez? Eta bai ikusten dut behar badagoela kontraesana militantzia eredu eta antolaketa egituren artean. Hau da, bai militantzia eredua o diskurtsiboki bai joda mugimendu feministatik batez ere asko bultzatu da militantzia eredu sostengarriagoak izatea, taldea eta taldekideak zaintzea, baina antolaketa egiturak behar bada ez dira hainbeste aldatu, ez? Nahiz eta diskurtsiboki jotzen dugun horizontaltasunaren alde, horizontaltasun horren atzean askotan ezkutatzen da hierarkia edo botere harreman dinamika bat, ez? Ikerrek ere aipatu du, mundu guztiak ez duela sarbidea militantziara. Eta hartuta militantzian ere, mundu guztiak ez dauka ordutegi bera, eta ez ditu baliabide berak asanblada edo bilera horietan egon izateko, edo bilera horiek prestatzeko aldez aurretik bere taldearekin, edo talde baten izenean joan izateko edo ez. Orduan, horretan sortzakala eta uste dute militantzia eredu berriei lagundu behar dietela antolaketa egitura berriak. Orduan, igual laburbiltzeko edo esango nuke, bai militantzia ereduan edo militantzia eredu berriak edo aproposak ainkluso beharko lituzkela hiru oinarri edo hiru kontu, ez? Bat da militanteen bizitza zikloetara egokitzeko gaitasuna, bai bateak egitura eta funtzionamendua sostengarria izateko. Gero, egitura formalaz zein informalaz elikatzen den militantzia bat, baina egitura formal horrek botere edo sendotasun nahikoa duena, botere desoreka edo botere harreman horiek arintzeko eta desartikulatzeko, ez? Eta gero partaideen aniztasuna babestuko eta duen militantzia eredu horizontala emango dio antolak egitura bati horizontaltasunez, asanbleak deitzeko, gai horren antolatzeko, akta bidaltzeko, hitzaren, informazioaren, hitzaren eta edukiaren demokratizazioa eta gardentasuna sustatzeko. Hurrengo galderari erantzun diozu dagoeneko, ezta? Nolako egiturak beharko genituzke? Zuri eman dituzu hiru atal horiek, ezta? Bizitza zikloarekin, egitura formala informala eta partaideen aniztasuna horizontalean pixkat antolatzeko aukera egotea. Besteok zer esaten duzue, Ikerrek eta Mariluzek, nolako egiturak beharko lituzkete, edo aldatu behar dira, edo ez, edo zuek nola ikusten duzue etorkizuna, ezta? Beharko lukela. Galdera, Zer galdera? Galdera hau oso zaila iruditu zait, ez? Pero, lehenengo erantzuna gutxienez aurrez aurreko egiturak beharko genituzke oso ondo dago hitzaldiak online egitea, baina geroz eta gehiago biltzen gara online eta noski beralde honak dituela batzuetan, baina orain ez hainbeste, baina orain dela ez hainbeste ere bai. Egon zen lilura bat internetekin eta nolabait mugimendu sozialakia virtualki antola zitezkenak, ia ziberespazioan bakarrik funtzionatu zezaketenak, ez lilura hori erori zen, ze ikusi zen.
gizarteko botere harremanak errepikatzen direla baita ere interneteko eremuan, ez, eta beraz, bueno, gaur egun onartua da, tresna bat dela, ez, baina agian aldi berean da tresna bat, arriskoak dituena, ez, horregatik, pues, aurrez aurrekoak, ez, mugimendu sozialek presentzialitatea, bezakin duen esan, behar dute, ez. Baina aldi berean, zaila da nolako egiturak, ez, aipatu da, ez. Egiturak malguagoak izan beharko dira ziur aski, gaur egungo gizartaren ezaugarriak ez direnez egin zurrunak, ezin da militantzia eremu aldendu edo konpakto bat bezala mantendu, nun orain dela marka batzuetako militantzia edo funtzionatzeko moduek jarraituko duten, ez? Nolabait malguagoa izan beharko litzateke. Baina horrek eramaten digu zalantza bat, ea posible den, malgutasun apur bat bai, baina pasatu gabe, ez? Edo hasieran Mailuzek aipatu du nolabait geruza desberdinak daudela mugimendu sozialetan, ez? Eta posible da, ziur aski gaur egungo egituretan, helburu bat izan beharko litzateke kanpoko geruza hoiei parte hartzeko bide malguak, edo egitura malguak eskaintzea, ez hori bai. Baina horrek ezinbestean behar du egitura sendoago eta konprometituago edo denbora gehiago eskainiko duena, edo hitz zaharrak erabiliz disiplinatuagoa, ez? Orduan, nolabait, ardatz bat beharko da dugune bat, baina segurazki agian aukera edo egituren aldetik berritzeko aukera gehiago daude beste geruzaren beste maila horietan, ez? Askotan mugimenduak ez direnak iristen eta oso garrantzitsuak direnak, ez? Mailuzek grebaren adibidea aipatu du, baina geruza horiek dira benetan indarra ematen diotenak, ez mugimendu bati. Ni galdera hau ere zaila egin zait, eta orduan egin dut, batetik nik ez dut uste formula bakarra egon behar duenik. Ez dago, eta gainera ez dut ikusten segaitik, ze hor esperimentatu behar da, bai, batez ere aldaketak nahi baditu, esperimentatu behar da, ebaluatuta. Orduan, niri okurritu zaizkita adibidez, ni partaidea naizen bi herri mugimendu oso diferenteak. Bata da, feminismoa eta konkretuki feminismoa implikatuta dagoen emakumeen etxeetan, orain esango ditut gauza batzuk, eredu bada, instituzioarekin lanean dagoen ja mugimenduaren sektore bat, eta beste eredu guztiz desberdina da kantu jiraren fenomenoa, kantarien fenomenoa. Nire ustez herri mugimendutzat hartu dezakeguna, naiz eta berezia da, oso diferenteak dira. Karo, emakumeen etxeak hartzen baditugu, horiek udal ekipamenduak dira, fenomeno oso arrakastatsua da Euskal Herrian, gero eta gehiago sortzen dira, naiz eta txikiak izan. Osea, esaten duzu, 15 daude urrengo egunean, ez 17 daude, ez dakizu zenbat dauden Euskal Herrian, ego Euskal Herrian, ez da. Orduan, udal ekipamenduak dira, baina hor, elkarte feministak batzen dira, elkarte feminista batzuk guztiak ez daude implikatuta, batzen dira, bai berdintasun teknikariekin eta beste profesionalekin, eta bai zinegotziekin eta udal gobernuekin, ez da? Eta sortzen da, emakumeen etxe hori, kudeaketa diferentea da, lekuen arabera, baina oso kudeaketa mistoa da, eta leku batzutan, adibidez Donostian edo Basaurin, elkarte bada, elkarte esan nahi dute feministen elkartea, eta horrek garrantzia handia dauka, ez guztia, baina garrantzia handia dauka kudeaketan, ez da? Orduan, kudeaketa eredu kuriosoa da, eta beste aldetik, feministak implikatuta daude, eta hor, interesgarria da ikusteko erritmo talkak ematen direla batzutan profesionalen eta aktivisten artean, baina beste batzutan kritika dator feministen aldetik. Zan nahi dut, dinamika hori interesgarria da, ikusteko, justu lehenago, nik uste dut, nik aipatu dut, baina Ikerrek ere bai, gaur egun, ez dakigula oso ondo non bukatzen den mugimendu bat, batez ere kombinazio horiek ematen direnean. Ni nago Basaurin, alako emakumeen etxean, Marienean, eta batzutan ja ez dakizu, daukasun taldea, talde bat daukagu feministena, baina talde hori implikatuta dago emakumeen etxean, orduan ez dakizu batzutan zer den mugimendua eta zer den instituzioa, ez da? Kombinazio horiek interesgarri, ez nago idealizatzen, nago esaten aztertu behar dela, ze hori praktika bada, interesgarria dena, eta non mugimenduak protagonismo handia daukan. Ze badaude beste ejemplo batzuk, non mugimenduek ez daukie bat ere protagonismorik, baina hor bai. Donostiako kantu jirara, edo nik hori ezagutzen dut, baina herri askotan daude kantari, edo kantu poteo, edo izen askokin, ez da? Horrek ez dauka zerikusirik horrekin. Hor da guztiz horizontala da, esan nahi dut ez dago egiturarik, bapez, emakumeen etxean bezala, hor gertatzen dena da, dagoela talde eragile bat, klaro ez badago talde eragilerik, gauzak ez doaz aurrera, jakina, baina saiatzen da erabakiak ahalik eta hori horizontalen, eta kudeaketa da pixka bat improvisatua.
Karo, esatungo duzu, baina kantu jirak ze aldatzen du. Bueno, kantu jira sortu zen, hain justu, 2003an, egunkaria itxi zenean protesta moduan, eta orduan, bueno, nik horretaz esaten dodana da, zerbait idatzi dut, erresistentzia plazerarekin doala. Kantatzearen plazera doa lotut erresistentzia politikoarekin. Ez bakarrik erresistentzia euskararen arloan jakina, baina, klaro, Alde Zaharren mugitzen gara Donostin. Orduan hor turismoaz gainezka dagoen auzo batean, bueno, kantu jirak ere bere papera egiten du, ezta? Turismo edo atzerritarren aurrean edo esan nahi du, bueno, resistentzia ere zer dan, aztertu beharko genuke, ezta? Gainera zaharrek osatzen dugu edo jadin bat daukagunok osatzen dugu tal, horrek ere izaera bat ematen dio. Orduan, bi adibide oso desberdinak, indarrean daudenak eta, bueno, indar pizka bat daukienak Euskal Herrian, horiek dira bi, baina egon daitezke askoz eredu eta egitura gehiago. Nik uste hartu daitekela nereak aipatu dituen 3 ezaugarri horiek oso ondo iruditu zaizkidanak, ez da, bizitza zikloei egokitzea, egitura formalak eta ez informalak, ez formalak, baina formalei garrantzia eman, eta gero partaideen aniztasuna, segun mugimendua anistasun gehiago edo gutxiago egongo da, ezta. Baina 3 ezaugarri horiek mantendu daitezke egitura oso desberdinetan. Eta orduan nik uste ez dugula galdu behar Euskal Herriak zentzu horretan daukan aberastasuna eta danak sartu behar ditugu nire ustez herri mugimenduen espektro anitz horretan. Oso ondo. Bueno, ja zazpitara hurbiltzen ari gara. Egia esan, bueno, nahiko tempusak ondo eramaten ari gara, beraz zorionak, nola neurtu dezuen hori. Badakit, ja, Mariluzek esan du, aipatu du, ezta? UEU-taz, ezta? UEU herri mugimendua da edo ez, ezta? Hemengo ze asko bai betetzen ditu, beste batzuk ez, profesionalizazioa adibidez, ezta? Bai, 21eko talde profesionala dauka, baina gero, bueno, 1000 bazkide, tartean zuek ere, eskatzen dizuegunean gauzak ere, ematen dituzuenak, ezta? Eta zuek nola ikusten duzu pixka bat, bueno, 50. urte honetatik aurrera pixka bat, nola funtzionatu beharko luke zuen uste zueuk? Zer galdera, hau nigara apuntatzen. Ez dakinik, adibidez, galdera hau bai zaila egin zitzaidala, irakurri nuenean, lehenengo gauza esan nuen eta jarraitzen dut esaten, UEU niretzat ez da herri mugimendu bat. Hori da. Baina hori esateak ez du esan gura txarragoa denik, kontrara, osea, esan nahi dut ez diot kentzen ezer hori esaten, hain justu ematen diot. Esan nahi dut niretzat herri erakunde bada, hori argi dago, herrigintzan dagoena hori argi dago, baina herri mugimendu bat ez. Kezkatuta nengoen galdera honekin, ze, klaro, niretzako argi zein, baina esan dut, hombre, galdera hori egin badute, zehozegaitik izan da, eta inguruan egin dut inkestatxo pizka bat, eta solas batzute eukirituke lagunekin, eta, bueno, denetarik atera da. A ber, claro, jodut adibidez zuen, UEU-ren webgunera, ezta, nola dagoen. Eta ikusi dagoela, UEU irabazi asmori gabeko eta onura publikoko aitormena duen kulturek elkartea da, 73. urtean sortu zen Ipar Euskal Herrian, eta orduz geroztik Euskal Unibertsitatea sortzea da helburua, eta bar, eta gero aipatzen da, nire ustez, 3 gauza funtsezkoak direnak UEUn, kulturgintza, zientzia eta hezkuntza unibertsitarioa, ezta? Orduan, claro, zergatik ditu behar dugu, bueno, a ber, ez daukat arazorik esateko herri mugimendu filosofia ere jarraitzen dela, hori diferentea da, eta herri mugimendutik datorrela ere esango nuke, inolako zalantzari gabe, baina zergatik da hobeto hori esatean, ikuste dut herri erakunde bada, beharrezkoa da Euskal Herrian, Euskararen herrian batez ere, harreman estuak mantentzen dituenak nire ustez, mugimenduetatik datozen eragileekin, eta hori balioan jarri behar da. Eta orduan, bai, niri iruditu zaidana da, agian ez dakit eginda dagoen, nik ez dut irakurri, baina seguramente eginda egongo da, nik bai egingo nukela adibidez valorazio bat, azkenengo ez dakit 50 urtetan, baina azkenengo 20 urtetan, imaginatu, zein elkarte, zein eragile eta zein erakunderekin, edo zein herri mugimendurekin harremanak egon diren, ez dut esaten feministak edo progreak diren pertsonekin, ez, dinot mugimenduekin, mugimenduen ordezkariekin, eta noraino hori izan da interesgarria, zertarako erabili den, bueno, hori dana nik aztertuko nuke, hori nik adibidez ez dakit, pentsat kalean gaudenok, ez da igual implikatuago zaudetenok gehiago dakizue,
Eta, bueno, hortik bide horretatik bai, nik bai sinisten dut unibertsitate batean, harreman handiak dituenak eragile sozialekin, eta gainera nik ez eta uste dut ueuk hori ez duela pentsatzen, ez dut pentsatzen ezagutza transmititzen dela unibertsitatetik gizartera, baizik eta guztion artean sortzen dugula. Orduan, klaro, hor herri mugimenduekiko harremana funtsezkoa da, eta beste batzuekin, ez da? Nik horrela ikusten dut, ez dakit Ikerreta nerea nola ikusten duten, baina... Jarraituko dut, Nerea. Ez bai, guztiz ados eta hori, galderak ematen du pentsatzeko ez, eta ez da guztiz erreza, ez? Ados Mariluzek esan duenarekin, ez? Hezkuntza mugimendua herri mugimendua da, pues, bueno, hezkuntza mugimenduaren barruko eragila. Eta hezkuntza mugimenduan bazartuko genuke denetarik, segurazki herri mugimenduan edo mugimendu sozialen ezaugarriak betetzen zituztenak, ez, baina funtsezkoak direnak, ez, eta esan duzun bezala Mariluz, hori ez du gutxiago egiten, ez, eragile bat. Orduan, etorkizuneko papera ez dut agian ezer berririk esango, ez, baina azkenan euskarari zentralitatea ematea, eta bigarren gauza bat, askotan oharkabean pasatzen dena, edo hau da, Euskal Herriaren markoari edo lurraldetasunari ere garrantzi ematea, ez? Askotan eremu akademikoan, ez ere esanik ez unibertsitate mailan, guztiz, bigarren mailan edo ezabatua gelditzen den gauza bat, ez? Beraz, bi eremu horietan eta batez ere lurraldetasunaren esparruan, funtsezko papera izango luke nire ustez ueuk, ez? Eta bueno, nola Euskal Herri mailako ikertzaileak, irakasleak eta bar saretuz, ez? Askotan ikerketa bat egingo dugu eta beti saiatzen gara Euskal Nazio mailan egiten edo gutxienez Euskal Herri mailan egiten eta ikusten dugu batzuetan nola faltatzen zaizkigun herrialde zehatzetan kontaktuak, ez? Eta nola ze harreman falta dauden batzutan Euskal Herriko eremu desberdinen artean, ez? Beraz, hor uste dut ueuk paper oso garrantzitsua edukiko lukela, eta euskarari buruz aipatu dudala, beste, ez dakit, norbaitek egin behar du, euskarazko ikerkuntzari oksigeno eman behar zaio, ez dakit nola esan, osea, geroz eta euskaraz ikertzea bera, agian militantzia bilakatzen ari da, ez? Eta ikusten dut gazteentzat batez ere zaila dela, ez? Beraientzat dituzten exigentzia geroz eta handiagoekin, askotan Euskal Herri kanpotik ezartzen diren dekretu, lege eta barren bidez, euskarazko ikerkuntza bilakatzen da, bueno, bigarren mailan baloratzen den zerbait, edo hori askotan militantziagatik egiten den zerbait. Beraz, hor uste dut funtsezko egitekoa dagoela, eta noski ez aipatu duzu, ez? Unibertsitate nazional baten ideia eta ametsa indarrean manten dadin jarraitzea, ez? Funtsezkoa baita ere. Aipatu duzu ikerketarena eta badakit Koldo Garzia hor dagoela jabanakin hor erantzuten zen bera gure talderagileko gure zuzendaritzako edo ueuko zuzendaritzako kide da, zuzendaritza borondatezkoa da, beraz, orduak sartzen dituzte baita ere, militantzia hori egiten eta justu bera da arduraduna baita ere ikerketaren arduraduna eta orain gabiltza gainera lerro hori ere zabaltzen, eta, ikergazte kongresuaz gain baita ere, ikerketa egiteko bidea urratzen. Bestela Koldok esango du, ezta? Meloi handi hori jarri du, ezta? Euskaraz ikerketa, meloi handi hori, hori bada ueuren lerro nagusinetako eta orain nintzat heltzen ari garena. Hor bestela Koldo hor geldituko desaten, beraz. Hori ere bai, eta Nerea, ez dakitzuk zerbait badaukazun aipatzeko edo gehitzeko edo... Hemen, dana jasotzen, ze ondo. Ni oso ado Ikerrek eta Mariluzek aipatutakoarekin, eta ez dakit, egia esan, uste dut ez dela ezer berria, uste dut dagoeneko ueuk egiten da, baina berba da indarrak horretan jarri edo hori indartu. Nik uste dute UEU izan daitekeela elkargune bat, ez? Bai mugimenduak, baita unibertsitatea elkartuko dituena. Eta ezagutza zabaldu, Euskal Herrian sortutako ezagutza Euskal Herriko herritarrei eta herri mugimenduei zabaltzea eta hedatzea modu demokratiko eta garden batean, ez?
ulerterraza eta duina. Eta hori, uste dut hori aipatuko nukela. Beno, nire galdera kasu honetan bukatu dira, orain entzulek edo hortxe beste aldean zaudeten horien partea da. Ez dakit, galderarik badukazue, orain txera unea, txatean tikitapa idatzi, eta, beraiek erantzuteko. Beraz, utziko dugu orain tartetxo bat, ez dakit norbait animatuko den, bitartean hor nereak jarri du bere esaldia, hor daukagu baita ere, copy-paste bat egiteko. Okerbait ez banago, txio batean ere ez da sartzen hori, baina bi txiotan behar dago, ari bat egiten badugu bai. Bestalde, Mariluzek aipatu duen baita ere argiako lotura ere jarri dut, pixka bat, eskura edukitzeko, eta ez dakit, norbaitek badaukan, edo zalantzaren bat, ekarpen bat baute duen, gai honi gehitzeko, ezta? Ez da bakarrik aurrez aurren lotxatu iten direla, idazten ere batzutan lotxatzen da jendea. Edo, dena oso argi eta dizuela, baina ez dago inork ez dauka galderarik? Hor momentu batean Koldo jarri du solasaldiak terrazetan egitearen eta hori. Eta gogoratu naiz, pandemia pizka bat normalizatu zen arte, bileren eta hori esan nahi dut. Nire lagun badago alako gobernuz kanpoko erakunde batean eta eurek egiten zuten ibilerak esaten zuen, ezta? Iberatzen ziren kalera, ibiltzera, paseatzera eta bilerak egiten zituzten. Eta horretaz adibidez nire inguruan bate baino gehiago, eta ibilera hitza asmatu zuela eta hori. Eta nik uste dut, pandemia garaian ere sortu dira, ez dakit, ez gaude benetan aztertzen, baina sortu dira beste modu batzu bai militatzeko, adibidez bilerak egiteko, presentzialtasuna bai, baina, bueno, ez dakit, esan nahi dut horretaz ere pentsatu beharko genuke, ez da. Eta horrekin lotuta okerrez banago Ikerrek aipatu du aurrekoarena, ez da, ze garrantzitsua den, eta okerrez banago Mariluzu gure jardunaldi batean, esan zenuen. Presentziala politikoa da. Zer esan zenuen? Personala politikoa da hori, hori katalan batzuei, presentziala politikoa da, eta iruditzen zaitu oso, bete-betean asmatu zuten. Hori da. Inor ez da ausartu edo denak oso argi daukate, beraz, utziko dugu, hemen utziko dugu, mila esker, bira gainera 7 eta 4, oso ordu betean sartu dugu etxeko lana, beraz oso ondo. Eskerrik asko, bai Marilu, Iker, Nerea, zuekin ego da placer bat izan da, egia esan, gauza asko, burua errota martxan jartzeko balio du, guk ere ekarriko dugu etxera, gaura, kasu honetan, eta gogoratu, esan bezala ziklo bat dela, urrengoa, nik uste 3 geratzen zaizkigu, eta 3 gai garrantzitsu edo interesgarrik izan daitezkeela, urriaren 19an ikerketa eta euskaraz aztertuko dugu, hori 19an, azaroan 15ean euskarazko produkzio zientifikoa, badaukala lotura, baina baita ere, nahi dugu horretaz ere hausnarketa egin, eta abenduan 13an gazteak eta unibertsitatea hitz egingo dugu. Beraz, nik uste dugu badaukagula hor menu oso gero online egongo dana, gaurkoa bezala, eta, horretan utziko dugu, benetan, mila esker konektatu zareten guztioi baita ere, eta hurrengora arte, mila esker. Zuei bebai, Eskerrik asko, agur. Lazer bat, Idoia, Nerea eta Iker. Berdin.